lotuta, baizik eta nire hausnarketa propioarekin. Bueno, eduk esan dago, oso modan dauen hitz bada, kontzeptu bat, bale? Eta, egia da, nik denbora luzia pasau dutela, kontzeptu horren inguruan abstrakziotik, lehen Antonio esan dago, abstrakzioak ezagutza sortzen dagoela, bai? Bueno, nik ez dakit edu nahi ezagutza eukitera, sortzera, eukitera, bale? Baina, bai egisa da, dela oso abstraktua, jente pila batek hitz egiten da honen inguruan, bai? Eta Horizon, holako informeetan, beti lotzen da ikaskuntza personalizatuarekin, o aprendizaje personalizado, bale? Hainbat aditu dauze honekin, baina irakurtzen duzun gauza gehienetan, bukaeran esaten da, bueno, y se debe seguir investigando en el tema. ¿Es? Orduan, emuten dau, puri-purian dauela, baina ondiokan nahiko astapenetan emuten. Eta niretako ere bai, eta nire kasuan ere bai. Orduan, bueno, pentsatzen dut, gero aurkezpen hau utziko dugula publiko, orduan, hau aurkezpenak utziko duzue. Bi definizio, bekua definizio bada, definizio ez dago jartzen, baina Wikipediakoa da, ez dago beste munduko lekutik eta 1000 definizio egongo dialako. Eta zergatik, bueno, zergatik hortan geixo joan lekegu ona. Eta da, ze erabilera eukin leike analitikak guzti honetan. Eta erabilerak anitzak dira, asko dauz. Bai, alde batetik, ni mundu honetan sartu nintzanean, erabilera orokorrena zan ikasgaren porrotak aurre ikustea. Bai? Hau da, ikasle bat galdu egiten bazaigu gure onlineko itxaso horretan, galdu eta joan baino lehenago, gu konturatzea horrekin. Bueno, buelta monokego eta esan, bere exito edo arrakasta handitzea. Handitzea edo hobetzea. Edo hobetzen ahalegintzea. Horrekin lotuta ikaste-irakaste prozesuetan inziditzea. Esan dutzuet, nire ikerketa honetan niretako eta hau gugauz maiatzean Gabonetako gauza bat izan zen, Gabonetan izan zen olako bi artikulu edo 3 irakurri neben eta begiak piztu zitzaizkidanak izan ziren diseinuarekin erlazionatuta eta legin dugu nahi zoria saltzen. Eta gero, Jonek be zerbait esan dau bere aurkezpenean. Hau da, ez irakasle, ez ikasle, ez fakultatea baizik eta zentroa, hau da, zentroaren estrategia bezala izan lehike. Hau da, analitika prozesu bat martxan jartzen baduzu, izatea zentroaren estrategia bat edo zentroak zerbait lortzeko egiten edo martxan jartzen dauena. Hainbat aditu dauz eta atzo gabean YouTubeko bideo pare bat ikusten, berriro bideo baten paso número 1, marcar los objetivos. Analitikaren aurretik, ezertan hasi baino lehen hau, zertarako nahi dut hau guztia martxan jarri, zertarako egin hau edo ez egin hau, helburuen arabera. Bueno, orduan, izenburuan esan dugun bezala, guk datuak jasotzen baldin baditugu eta nik gaur bakarrik zentratuko naiz datu kuantitatibotan, hau da, online plataformak eta gure kasuan Mondragon Unibertsitatean Moodle plataformak eskaintzen edo atera daitezkeen datuak
logak, bai, gehien bat. Horiek nola erakutsi, dashboard, panel de control, panel de mando, panel de datos baten. Bai, nola erakutsi. Eta nola erakusten horretan diseinatzerako orduan, zeinen arabera diseinatu edo zeinen ikuspuntutik diseinatu. Hori izan nik neuzkan galderak. Eta nire ikerketatxo txikitxoaren helburua hau zen, bai? Hau da, ikasleentzako dashboard bat diseinatu guran daude, unibertsitatean, fakultatean. Panel horretarako ze adierazle ikusten diran onak edo efizienteak edo lagungarriak definitzea edo bilatzea, eta irakaslearen ikuspuntutik. Zergatik? Bueno, minutu bat. Aurretik, fakultatean, ez fakultatean, hemen mailan, beste proiektu bat jarri izan geben martxan. Proiektuak hainbat izen edukizagoen, baina azkenera rekomendazioak edo gomendioak egiteko proiektua bat zen. Hau da, datuak jaso egiten geben, oso motz kontauta, datuak jaso egiten geben, komila artean ebaluaketa edo emaitz onenak hartaretako ikasleen datuak kontutan edukita, hurrengo urteko ikasle berriei esaten genien. Materia honetan, komeni da, hau eta hau eta hau egiten. Bai? Aurreko urteko datuen arabera. Orduan, hor, ikaslea zan fokoa ikaslearen datuen arabera egiten geben dana. Irakaslea ez da ia esertan sartzen, bai? Uste dugu, eta gero azalduko dut nire ustez zergatik, irakaslearen ikuspuntua berak ikastaroa diseinatzen duelako gure ustez importantia da. Eta hori da ikerketa lanaren helburua eta horretarako inogu datuen jasoketa. Bueno, dashboard baten diseinua, ez dator ezer berririk. Ikasleen, prozesuaren, kontekstuaren, hainbat datu, eta gero hori nola erakutsi. Non erakutsi. Erakutsi lehenago, erakutsi ondoren, erakutsi bitartean, hori ondiokan guk ere ez dukagu gozokan. Bale, zer eta nola erakutsi. Bueno, diseinuaren importantzia, hor diseinuaren definizio posible bat dator. Diseinuaren importantzia gure ustez analitikarako eta atzo beste islari batzukin eta beste foro baten honetaz hitz egiten geben, gertatu daiteke ni 10 urte materia bat online ematen egotea, nik uste gauzak ondo egiten ari naizela, kasualidadez ikasle gehienak 3. moduloan klaba egiten dira, baina uste duzu ezagutza faltagatik dela, edo estrukturako lanak egiten, eta jarraitzen duzu beste 15 urte gauza berdintxua egiten. Pentsatzen dugu analitikak hori erakutsi leikela irakasleari bere ikasgaiaren edo bere materiaren berdiseinu bat egiteko. Hau da, nik diseinatu egiten dut materia, jarri egiten dut martxan, ikasleen datuak jasotzen ditut panel de mando edo panel de datos baten bitartez,
ikusten dut ikasleak zer egiten duten, zer ez duten egiten, eta horren arabera aukera dakot nire diseinu hori berriro diseinatzeko horren arabera. Eta nik ikusten dutena da, nik ikusten duten moduan, bai, dena ziklikoa da. Ziklikoa eta zikloa ez da bukatzen. Zikloa ez da bukatzen. Ikasleak lan egiten dute, plataformarekin, hainbat jarduera, hainbat gauza egiten dute, eta jaso egiten dugu. Jaso egiten dugun hori erakutsi egiten dugu, vale? Eta erakusten dugu diseinuaren arabera, eta erakusten dugunaren arabera diseinua aldatu daiteke. Vale? Hori da guk ikusten dugu. Vale, hau nahiko zikua da, bai, ikerketa lana, zein zan helburua, hitz egin dugu, zeinekin egin dugun, komento dutzuet, konkretuki 10 irakasleekin egindako ikerketa txiki bat da, bai, gure lehen hezkuntza eta aurre hezkuntzako, osea, hezkuntzako online graduekin. Vale? Eta, datuak jasotzeko erabili diren tresnak, apur bat irakasleen iritziak jaso nahi genituelako, alderdi kualitatiboa landu dugu bakarrik, eta izan dira formulario, galdetegi batzuen bitartez. Emaitzak. Edu? Ondo. 3 minutu? Vale. Irakasle guztientzat oso importantea da panel de mando bat erakustea, vale? Ikaslei, eta uste dute bereientzat ere baliogarria dela. 2. Interesa erakusten daue, vale? Eta 3. Gehienek uste daue panel de mando horretan erakusten dana